you were here before. Could look you in the eye. Unai Kantabrana, abeslari eta musikariarekin egin dugu gaurkoan hitzordua. Hementxe gaude, Unai, zeure etxeko zutondoko epeltasun honen bueltan, ezin hobeto eta musika kontuak izango ditugu, izpide, datozen minutuetan. Unai, musika zer da zuretzako? Niretzako ointxen bertan, eta beti guztu izan jat, baina ointxen bertan izango zen nire bizitzako oinarri bat, oso garrantzitsua, eta gustoko jatan izatean ere oinarri bat, aurrera, lortzen bot honetaz itxia, bizitzia, eta lan itxia, izango zen, perfecto, eta nire hori ametsa bezala. Eta gutxi gora bera hori ointxen bertan da, isa pixkat dana, bai. Basabiltza zure ametsa hori lortu nahian pixka bat, borroka horretan, bertan dauden esiak eta, esango genuko horrelako eskilera badagoela eta poliki-poliki pausoak aurrera ematen da goraka eta goraka basoa zela. Azkenengo atea joduzuna edo hortxe ondaiaia ate irekitzeko, ezagun dugun Operación Triunfo telebista saio horretarako kastinean edo parte hartzaile izateko bidean ibili zara. Aurretik baina izan duzu hartu emana horrelako beste lehiaketa batzuekin edo telebista saioekin, ezta? Zeratik hasi nintzen hori kontzertua, lehenengo kontzertua izan zen musika eskolakin hemen Elgetan, eta hori, gero jo nintzen hori, Bergaran hasi nintzen kantoko klasietan bai, hasi nintzen gitarra pianoa Elgetan, gero kanto Bergaran, kanto bai musika eskolakin Bergaran, eta gero ja uste dut, lehenengo gauzia izan zen, ja gazteako berra, hori egon nintzela semifinal eta finalian, hori da gero, hori egon nintzen ETV-en dituzten bi basuekerako, eta hori gero Euskadi Irratian bai uste dut egon nintzela, eta hau da gero ja uste dut izan dela, Operación Triunfo. Ez nekan pentsauta, eta ez dut ikusi inoiz Operación Triunfo, ez neban ezautzen bez. Egia da, ez duzula ezer galtzen, ez ezkoa hortxe izaten dugula eta askotan beldurrakero tarteko. Ez ezko horren beldurran tarte horretan ez gara legintzen edo ez dugu pauso hori ematen. Zure kasuan eman duzu, ez dakit Unai, pauso hori emateko aurretik nola prestatu zaren, ahotsaldetik prestaketak egiten dituzun, ez? Kastin honetarako Amazon Primeekin dauz oin, orduan zeuken kantuk lista bat ja aukeratuta eta hortik aukeratu bezenun lehenengo kantua kantatzeko beren aurrian izan bezan listakoa. Eta aukeratu neban kantatzeko, lehenengo nintzen batzuk pixkat manejatzen abezela. Eta azkenean erabaki neban kantatzea Baby Hit Me One More Time, Britney Spearsena. Let my guard down, then you pull her off. I was getting kinda used to being someone you loved. Kantoko klasiak ointxe pribauak eukitze ditut hemen etxean, eta etortzen da Durangotik nire irakaslea, Angel. Eta oso majo gainera ematoztala hori, nimgatik ematozta. Eta mordua laguntzen ozta benetan klasiak, asko laguntzen dira eta horrekin presta honean ban gehitzena. Hortxe, lehenengo hanka beraz, saio horretako parte hartzaile izateko bertan jarri zenuen, eta jarri bai, eskumako hankarekin gainera, eta aurrera pauso bat eman. Izan ere, hortxe pantailak bezalde ikusten den pegatina famatu hori jarri zizutelako. Hortik aurrera, zer etorri zen gero? Gero zetorren la fase limbo, zala pixkat, hori pasatu zu bigarren fasea, baina igual fase finalera zoiaz Bartzelonara. Eta hori egoten zinean, ez dakit, hori, muy limbo, jende danak hori zorrentzotzu, eta zoiz finalera, baina igual ez, eta azkenean dituzuzten baietz, eta oso pozik danok. Eta hasi izan prestatzea fase finala. Fase finalan esan zuzkoen berriz listako kantu bat, nire hor ez jatan guztaben beste, porque ez ineban errepikau, ineban ja kantuak, eta ez nintzen sentitzen oso gustora bapesekin. Orduan aukeratu neban bat, gero beste bat inglesez, eta euskeraz kantu neban aizeak bai. Eta, hori oso intenso, hitza da intenso. Eta kantatzerakoan zen 3 box. Lehenengoa zen Noemikin kantatzea kantu bat, listana, eta
Eta hori izan zen pixkat, nik dezkero neban, imperfecto, baina bonitillo, baina nivele ematea, ez dakit. Gero bigarrena zen kantu bat neukala prestauta indela 5 urtetik, izan zen lehenengo kantua prestau neban akanton, eta oso txarto bez, baina inbian eban perfecto. O inberko neban, eta azkanik, esan izten perfecto, ni de coño, vamos. Kantu horrekin bastante triste gelditu nintzen, gero ja pasau nintzen kantatzera Amazoneko jendiakin, ja hori justu zehazin 12 pertsona sala baten, baina kamara barik, bigarren kantua bai grabatzen zeben. Eta hor kantu neban naizea, eta hor askoz hobeto, beren anetzat, baina klaro, gero iten nintzen eta zenean, ez dakit, hori, nik pentsanean, ni izaten manitzen ere, ez nintzen pasauko. Beti akaso esperantza hori, baina izetan ez nebala oso posik, niretzat gelditzen nahi, ez dutela eman aldoten nivela momentu bapesen. Lehenengo kastinean, bigarren fasean ondo neban Bilbon, baina gero hori lehenengo fasean eta fase finalan ez neban aldoten hoberen eta eske asko sobeto neban benetan. Eta horra txipika triste, baina bueno. He perdido la cabeza y no soy yo. Estoy fuera de control. Estoy fuera de control. Unai, nola lortzen da behin casting horiek izan ere grabatuta daudelako, zuek emaitza lehenago dakizue, baina gero isilik egon behar duzue. Nola eraman duzu isilpean egote hori? Nik ja esan egan, juguna iotera, ez dakitze Bartzelonara, bale, 3 casting dira, pasatzen baditxuk heltzen zazte osoan. Osea, esan zen, bueltatzen ba nahi, igandia baino lehenau, osea, azte bat baino lehenau, nahi zato. Ordan, buelta honitzen idan, klasekoak, logikamente, sekixen, nizela pasau, eta gero legetako jendia berdina. Gero Instagramen hori gotzea zabalik, ezin dozu gomezinan hori episodixuaz atera arte, isilik, eta hori jatanko ez da bezebez. Bueno, ipatu duzu hortxe gertu-gertuak izan direla, bilbotar bat gaur egun hortxe pantailaz bestalde ikusten duguna oso gertukoa daukazula. Unai, nola bizi da? Hortxe egon zara zu ere, beraiek moduan egoteko, bai pantailaz bestalde, kanpotik bizitzen ari zara orain, eta zuk ezagutzen duzu, pantailaz bestalde dagoen hori. Nola ari zara orain, saioa estreinatu berri den une honetan, egoera hau bizitzen? Zera baten, hori ikusi notzan ianean, que guai, kriston posa sentitxu neban eren gaitxik, porque azke gainea izan zen, 3 kini neban lo, eta 3 sartu dira. Chris, Paul eta Martin. Oso son majuak eta kriston talentasuak. Bueno, honen hartu duzu, txarrak hemen zutondoan, botako ditugu atzera, aurrera begira jarriko gara Unai, sortzailea zara, beti musika alboan daukazu abesten zabiltza gitarra hartuta, hortzi izaten da bera bidelagun, ez dakit zer daukazun buruan etorkizunera begira. Gustauko jatan, nire kantua grabatzeak. Dakat hori 14 o 15 kantu eta ja komposauta eta bukatuta. Edo hori oinarri hon bat bukitza. Gustauko jatan grabatzea ez du iso baten ja profesionalki eta zeukitzea gutxenez ateatzeko Spotifyera, Apple Musicera ez dakitze. Baina, klaro, horretarako dirua behar dut eta behar dut denbora eta jartzia hor zer iso. Eta ontsen bertan hori izango zen nire helmuga hori gertukoena. Gero bai jarraitzea kontzertuak ematen aldotenian, ez dakit uezin eman jokot ez dakit izan eguna. Baina hori gozen emak horrezazte kantatzeko. Eta gero hori, konkurtsu bat egoten bada ETB-en edo zer gauza egoten bada, beti apuntauko nahi edo zer gauzara. Eta jarraitzea aurrera. Azkenean buruz hori izatea da hau. Normalian ezetzak dira. Honekin, eta hori, gauzia da jarraitzea aurrera. Azkenean gustatzen jatana da, eta asko disfrutatzea bat. Momentuz jarraitzea, zetik seguro irtengo gara.
Boria jarrera unai, gure aldetik animo guztiak emango dizkizugu, beharrezko duzun indar guztia ere bai, gitarra alboan duzula gitarra gabe abesten musika munduan, hortxe esan duzu ezezko pila bat, ezi pila bat gainditu behar direlako, baina helduko deguna, ezi horiek guztiak gainditu, eta atea parez pare zabalduko dena. Eta gu hortxe gongo gara, pantailaz bestalde, zure, lorpen horrekin gozatzeko asmoz. Eskerrik asko unai, segi ondo, eta animo. Zuei, eskerrik asko. You make a mess of me. Yeah, you young wild girls, you'll be the death of me, and the death of me. Oh, you young wild girls, no matter what you do. Yeah, you young wild girls, I'll always come back to you, come back to you.